Ba, lehenengo ezin dute gogoratu. Beitu nire osaba, Jabi Etxebarria zan portero bat, Atletikeko porteroa zan. Eta ni oso txikien nintzela, bera Atleticegaz Europan jokatzen zeuela, ekarte osten beti beste taldeko kamisetaren bat edo zeo zer. Eta etortzen zan etxera, eta bera solteru esan da, da nire amaren bikie, eta nire amagaz, osea, bizi zan gugaz. Etortzen zan, da askotan lo egiten zeuen gure etxien, eta horrek diez uste dut lehenengo oroitzapenak, bera Atletiko portero esala, Iribarren suplenti esan, baina lan dabe, ba, Iribarregaz hainbeste viaje egiten zeuen. Beitu, ba, UEFako txapelketa bat, nire aitegaz joan nintzela, ba, zenbat urte, nik 11 urte nebazala edola, izango zan. Bai, bosgarren, gogoratzen duzala, E G B-ko edo lehengo E G B-ko bosgarren mailan joan nintzen, UPG Dotzaren kontra, zera, kanporaketa bat UEFA-koa. Orain dela urte batzuk. Entrenadorea, beitu nik debilidadea dekot Ernesto gaitik. Nahiz da oraingoa izen eta oso, igual behar bada lagune dalako be bai, Ernestogaz, dekot harreman oso polite da asko aprezietan du, da oso mutil zintzoa eta oso normala. Eta beitu, jokalariek, ba, bueno, buf, gatza da bat esatie. Baina esangot gauza bat arrarue. Beitu, niri guztietan jatan Txurruka. Txurruka zan jokalari bat, zuek gaztiek zari eta ez duzu gogoratuko, baina 70garren hamarkadakoa, Sportingetik etorri zana. Eta guztietan jatan zelan jokatzen zeuen. Bidaiaren bat, politiena, nik gogoratzen dut, Old Trafford, bueno, eske, erreza esati toke biatan Old Traffordena egitea. Eta Old Traffordekoa izan zan oso, oso, oso berezi. Oso berezi, Bobby Charltonegaz partidu ikustie, 8.000 pertsona, gero irabazi gendun moduen, oso jente gaztiegaz, ba, oso hori, behar bada hori bai. Beitu, Atletixe da, gatza da, esaldi baten esatea, baina Atletixe da, gure, arima, Euskal Herriaren arima, osea, gu gara garenok. Ez dakizu ze importantea da nortik zoazenien, esatie, Euskal Herria ordezkatzen dugule, ze danok euskaldunek gara, zuzendaritza batzakoek, jokalariek, zelaien dauzenak, bazkideak, zuk ikuste duzu beste talde batzun, tribunak eta ikuste duzu jentie, ba hori, Katarrekoak, ze, gu danak gara, bertokoak euskaldunek, eta nik uste dut bere printzipioak gu garena onartu eta garenagaz jokatzea, hori da, herrigintza bat, da Euskal Herria zer dan, adieraztea mundu osoari. Beitu, hori paseu jata, inoz, ezin dut esan, ze pertsona ospetsue da, baina bera Oriokoa da, eta errealtzalea, eta bera arraunean, ibili da urtetan, oso arraunzalea, da oriotarra, eta berak esatu zuten, ba, hori, ba, errealzale esala eta hala, ez da oso futboleroa, baina dude barik, Atletis eta Realen artien, Oriokoa zala da, nik esan dut, bitu, Orioko bateri zelan ze erreza dan espliketie, hori joan badakizu, oriotarra bakarrik, arraun egiten dabiela bere traineruan. Esan dut, zer da trainerua zuretzako Oriokoa? Ba da gure herriaren ordezkapena. Eta esan dut, ba beitu, hain zuzen hori da Atletisena dana. Zuek oriotarrak danak atletizaleek izan bizari. Oso ona dekogune. Fitxaketak, gureko nuke bat egitea. Bat bakarrik? Bueno, bat ez be, baina bai. Etorkizuna da. Pertsona bat atletizalea dana eta atletize ondo ezagutzen dauena. Hobetu egin behar dan gauza bat eta gure erronka bat. Biperaztuna, pazientzia eduki behar dan, negozio bateaz eta atletizeri indarra emango zon negozio bat. Gu garena, gure parte bat, inseparablia gu gaindik. Marka, beitu, indartu egin behar dugun gauza bat eta bere balioan, jarri behar duguna. Ba, beitu, behin esan eban, bai, zuzendaritz, oin inok ez dozkule entzuten, behin esan eban asanblada baten, beste talde batek markiek kendu oskule, eta egurre jaso neban, Horregaitik. Ze badau beste talde bat be Atleti dana eta kamiseta antzerakoa dekona. Eta nik uste dut, horretaz anekdotaz aparte guk egin biogune da mundu osoan zehar nortzu garen Atletixe eta ze balio dekon gure marka. Oso ideia ona eta azpimarratu egiten dauena gure balioak etxekoekin jokatzea. Bai, esperientziaren ezaugarri bat da hori eta jakintasunarena. Atletikentzako bentaja handie beste taldien aurrean. Kongelatuta, bai, 80%en bai. Bai, denek egiten dabe 8 urtetan danok hankie sartu dugu. Nik, zuek eta mundu guztien ibili direnak, bizirik egon direnak sartu egiten dabe hankie. Horren adibide bat, ba behar bada, zelai aukeratu gendunien gaurko distribuzioa, armailak eta banatzerakoan eta animazioa horretan konfundidu ginen danok. Ba, hainbeste, kirol emoitza, diru emoitza, zelai barri bat egitea, printzipio barriek ezartzea Atletiken kudeaketan, hainbeste. Bai, dude barik, nik bozkatuko dut. Bai, hobeagoa dalako. Eta Atleticen bakarrik gure dugu, hoberenak eta guriek.